Bueno, ba, aitorariño naiz, teknikaria, eta, bueno, nire lana da gehien bat, ba, grupuen produzioak, gero grupuen proiektuak aurrera etartzea, grabatzea, vamos. Bueno, ni musikaria nintzen, bajoa jotzen nuen grupo baten, toketu zidan beti, ba, ba, bueno, katxarre, tie, apur bat, eta gauzak ipinkie, eta tokau akun grabatzea, pare bat bide grabatu duen, ba, hori jungutzean Donostira, eta, bueno, gero ingen duen geu beste ba, grabaketa bat, eta guztu hori abugatu gintzezan, eta, bueno, ba, urtik aurrera, ba, zin nintzen, apur bat, ba, sartzen hemen munduan. Extremo eta Platero eta honekin hasi nintzen, Doktor Deseo, Lelinguak, Zutagarrekoak gero, EH Zukarrak, bueno, bari, eske, egun da piku produzien ditugu, egun da berrogei erolako mat. Bari, baloratu gauza asko, ez, baina, bueno, ba, fine izetie, aitzi apur bat musiku bai ondan egoti ez dakit. Eta gero ondo iki bai. Claro, azken baten resultatu grupu egatzeko gustora kontaktu egin biozu eurekin eta jakin biozu ba hori hartu ditzazu apur bat euren idea, ez. Abestiak lehenengo izen bidago ona hasieratik, ez? Zerbestela naiz eta kriston lan hain abestiaz bada ona, ba, bueno, ondo grabatzen bada eta ondo plasmatzen bada idea, ba, ba beti posibilitate gehiago jentearen gan haietako hobeto. Nere ustez teknikoak ez du ukin behar estilo bat, ez, estilo klaru bat dekon tekniko batek ja egiten du gehia produktore moruan. Azken baten estudio bat izenbide hau ba erosen grupuai esentzi hartzen daben bat, ez? Horretako izenbizara nahiko neutroa. Osa, jakin behar duzu grupuak segure daben hori bai, baina zuk sartu barik zure puntua, ez? Niretzat printzipioz tekniko bat izen bidau neutroagoa. Teknikarianren artea da, ba, artistaren abestizia, kreazioa, ba, hori etaratzea, ba, osea, teknikaren artea hori da gehia, soinu aldetik modalitate bat etara baino, ez? Hau da, egunero ikasten da gauza bat, baina noberak landu behar duguna, ez? Teknik baten lana dakizenak baloratzen du. Ze, hori lan ondo ero txarto egin, diferentzia handize dagoelako. Ez bada grupuaz ez bada ondo eruten, ez bada puntua ondo hartzen, ba, konsegidu leike, ba, lana super txartu urtetia. Alde batetik, ba, konsegidu leike grupu txartua jotia, ez? Rollo espadau konexio bat, eta konexio hori badago, ba, lortzen du, ba, grupuak hobetua jotia, hori hobetua hartzia, eta gero, bueno, da gero lana ondo ikin badu, ba, hobeto urtetia. Ken baten estudio bat da leku neutro bat, estudio bat teorikamente ez da hobeto entzuteko, da ban, punto neutro bat, zer gero badakizu, jungo zarela leku batera, etxe batera, da entzuko dela alde bateruz, beste leku baten besteruz, baina, bueno, azko mandaten estudio baten lana da, zenbat eta produzioa neutroagoa izan, ba, leku gehienetan
ondo entzuteko. Ba, igual leku maten irabaziko dau, beste batzutan galdu ingo dau, baina, bueno, esentzia, prinsipioz, ondo egin bada, mantendu beharko litzateke. Geusek arteire esaten zuz bizkor.